paper antzerkitxoak egiteko prest, hortan arituko gara gaur. Begira, gu, ibili gara, honezkio, eta ikusi zer nolako bi paper antzerkitxo egin ditugun. Modu ezberdinan, oin azalduko dizuegun bezala, baina ederrak ez da, bertan, modu txiki batean kontzentratzen da, txontxongilo lan guztia. Jakin nahi duzuen nola egin ditugun? Begira, esaterako nik esku artean dudan papel antzerkitxo hau zapatakaxa batekin egin dugu. Begira, nintxe dugu, zapatakaxa arrunt bat, bai? Goikaldean zuloa egin dio junek, ikusten duzue, eta alde bitan beste bizulo. Zuek egin dezakezue, gero jakingo duzue zertarako. Zapatakaxarik ez baduzu ordea, ez da arazorik izanen ze, begira. Nik hause, kartulina batekin egin dut. Maketa txiki bat egin dezakezue, kaxa bat izango aliz bezala, eta kitxo, halako antzerkitxo txiki bat ere, sor dezakezue. Ederki ez da? Ta orain, zuloak zertarako egin ditugun jakin nahi duzue? Nik bai behintzat. Claro, esan dizudan bezala, antzerkitxoa egina daukagu honezkeo, baina norbait behar dugu ez da antzezle gisa aritzeko gure txontxongiloak bertatik manipulatuko ditugu. Begira, modu honean, goiko zuloa gure lagun berriak sartzeko izango da. Ikusi, hemen gure lagun berriak honezkeoia antzerkitxoan jolasten aritu daitezke. Ikusten duzue? Ara, tori nor da june. Hau Sonxin elefantea, bere baloiarekin jolastea gustatzen zaio. Begira, Sonxin elefantea ere goikaldetik manipulatua da. Eta lako zuloak, begira, goikaldetik manipulatu daitezke noski gure txontxongiloak, baita alboetatik ere ikusi gure pertsonaia hau. Sonxin elefantea eta gure laguna goikaldetik manipulatuak ziren bezala, gure txontxongilo hau alde batetik sartu eta aterako da eskenatik. Ikusten duzue, zuek aukeratu dezakezue, zuloa non egingo diozuen kasari goikaldetik edo aldeetatik, hori zuen esku. Guk leku guztitatik zulatuko dugu, manipulazioa leku guztitatik izan dadin. Kaxa, eszena, antzerkitxoa, pertsonaiak, eta nun gertatuko dira gure historioak? Egia da, horretarako pentsatu beharra dauzkagu edo prestatu beharra dauzkagu eszenografia ezberdinak. Hori da, eszenografia ezberdinak, eszena guztiak, azal daitezen, noski historia jakingo duzuen bezala honezkeo, leku ezberdinetan gerta daitekelako. Begira, horretarako, nik marrazten aritu naiz, eta alako marrazkitxo batzuk egin ditut. Erakutsi? Begira, hau, alako, baso batean gertatzen den historia baten lehen eszenografia izan daiteke. Ikusi, nire antzerkitxoan sar dezaket modu honetan, eta tatxan, badut atzekaldeak gure pertsonaiak bertan jolasten aritzeko. Gero, esten aldatzen bada, eszenografia ezberdinak egin ditzaket, eta ikusi, zerurantz abia daitezke nire pertsonaiak, eta txori batzuk aurki ditzakete, edo eta loretxo batzun artean jolasean ibili, edo hiri handi batean gal daitezke. Hauek izango dira, adibidez, nire historiaren eszena ezberdinak. Baina badugu beste aukera bat baita ere. Marraztea edo ez baduzue hain gustoko, beste aukera bat aurkeztuko dizuegu. Esate baterako, nire antzerkitxoan kontatzeko egin duguna da, argazkiak topatu ditugu etxean dauzkagun aldizkarietan. Orduan argazki hori moztu eta kartulina batean pegatu dugu. Horrela, nire elefantea Sonxin, esate baterako, hondartza polit honetan ibiliko da jolasean. Ara, ze hondartza polita Sonxin entzat. Beste aukera bada, marraztu ala argazkiak aukeratu. Ikusten duzue, zuen aukera dela, nola egingo duzuen, pentsatu eta egitea, ezta? Bueno, honezkio dauzkagu pertsonaiak, dauzkagu eszena ezberdinak nola marrazteko aukerak eta nori gertatzen zaion ere jakin dugu, gure paper txontxongilo txikien jakin nahi duzuen nola egin ditugun, oso modu errezean. Begira. Ikus dezagun. Esate baterako hemen daukagu Sonxin, elefantea. Hemen daukagu gure lagun berria.
Xontxinen baloia. Gure beste laguna, edota alde batetik sartzen zen beste hirugarren laguna. Begira, gure pertsonaiak marraztuz, margotuz egin ditugu, eta gero papertxo batzuk jarri dizkiegu adibidez hile gisa, hemen. Xontxin elefantea ere marraztuz egin dugu, eta pelotatxo hau nola egin dugu Julen? Kartulina gustoko duzuen kartulina bat aukeratu eta borobil forma eman diogu, pelota bat irudikatuz. Gero noski goikaldetik haiekin jolasteko agatxo bat behar zuten eta beraz ikusi. Buelta hemen ezkero ikusiko duzue agatxoa paper zelo baten bidez lotu diogula pertsonai bakoitzari. Eta horrela, modu honetan, jolas daiteke haiekin. Zer pasatzen da aldiz? Alde batetik egin dugun pertsonaia egin nahi badugu. Begira, hauxe alde batetik lehen sartu dugun pertsonaia. Horretarako ikusi. Halako plantxatxo bat egin dugu, pertsonaia aurretik eta atzetik irudikatuko duena zen oski. Gure pertsonaiak ikusi. Atzekaldeko burua ere badu hileta guzti. Begira, plantxatxo hori moztu eta modu honetan, tak, aurrekaldea eta atzekaldea elkartuko dugu. Ikusten dituzue oinetakoak? Begira, oinetakoek badauzkate alako solapatxo batzuk. Modu honetan, tolestu ezkeo? Gure pertsonaia zutik mantenduko dutenak. Eta jolasteko pertsonaiarekin zutik hementxe pegatuko dugu. Ikusi, egina dagoena bezala. Eta modu horretan pertsonaia mugitu ahal izango dugu alde batetik bestera. Bueno, ikusten zuen, aukera ezberdinak dituzue zuen pertsonaiak asmatu eta egiteko. Gu orain elementu guztiak egina dauzkagula, jolasean geratuko gara. Zu bitartean materiala apunta dezakezue eta bueltatzen garenean jarraituko dugu gure gaurko paper antzerkitxoekin. Hemen jolasean, izan ere jolastea oso gauza garrantzitsua baita, ez da June? Bai, oso garrantzitsua. Jolastea tontakeri bat dela esaten dizuen horri, esaio zuen? Ez daukala ideiarik ere. Ez dakiela ezer ere ez jolasaren bidez, munduko gauza guztiak ikas daitezkelako. Oso gauza garrantzitsua da beraz jolastea. Eta jolasten aritzen zaretenean seguro, gu bezala, emanaldi txiki bat prestatzeko gai izango zaretela eta modu batean ere material guzti horrekin halako antzerki txiki bat egingo duzuela. Guri hala gertatu zaigu eta badaukagu Xontxin elefantearen abentura txiki bat kontatzeko. Edo nola kontatuko duzue, ez da pentsatu ere, lana ederki asko duintasunez erakutsi behar delako. Gu adibidez, gako batzuk emango dizkizuegu, guk egiten dugun moduan, balio bazaizue egina izateko. Adibidez, lehenik eta behin, gonbidapenak prestatu ditzakezue. Hori da, gonbidapen eder batzuk egin ditzakezue, etortzean nahi duzuten horiei banatzeko lengusuak, lagunak, amona, aitona, izeba, osaba, nahi duzuen guztioi, eman diezazkiekezue. Eta... ondoren, eserlekuak prestatu, gonbidatuentzat. Nun egingo duzue zuen antzerkitxoa, adibidez, etxeko gongelan. Bueno, etxeko gongela atondu baduzue ederki, etxean aurkitzen dituzuen aurki guztiekin. Zer gehiago? Argiak. Argiztapena, gauza garrantzitsua, segura antzokietan izan zaretela, eta ikusi duzuela, emanaldia, astera donean, argiak itzaltzen dira. Bueno, bazuek gauza bera egin dezakezue, zuen etxeko gongelan. Hori da. Eta azkanekoaz? Gauza garrantzitsu bat, duintasunezko txontxongilolari, paregabea zaretenez, duintasunezko jantzia. Adibidez, gu ikusi duzue, beltzez jazten gara, txontxongilolari paregabea garelako, eta hola, kolore guztiak asko hobeto ikusten direlako. Ikusi, elefantetxoa, ederki ikusten da, beltzaren gainean ez da,
Hori egin dezakezuek ikusi zer arropa daukazuen, aitzestera zoazten momentuan zuen antzerkia edertuko duena. Ta kitxo, sontxin prest dago. Beraz, astera doa. Ze polita. Amaitu da. Piztu argiak! Amaitu da? Noski, emanaldia amaitu da eta argiak piztu behar dira, ezta? Bai, Ze polita. oso polita izan da Sontxinen abenturen historioa. Oso polita, seguro zuek ere, dagoeneko zuen emanaldia prestatzen hasteko irrikitan zaretela. Tira, gu gaurko amaitu dugu ere bai, baina badakizu ezer, kasualidadez, Titiriteros de Binefar konpainiakoek topikeko aldizkako erakusketan halako paper antzerkitxo eder pila erakusgai dituzte. Eta pentsatu dugu, ideia ona izan daitekela, zuek ere haiek ikustea. Horrela, ideia askoz ere gehiago izango dituzue. Egia da. Beraz, gu bagoaz eta paper antzerkitxo eder hoiekin uzten zaituztegu. Datorrenean faltarik gabe gurekin, Agur! Agur! Thank you.